guztioi. Bueno, lehenengo panelaren aurkezpena egingo dut. Lehenengo panela, larrialdi klimatikoa izebergaren tontorra du izenburu bezala, eta panel honetako helburua izango da ekologiaz eta baliabideen krisiaz hitz egitea. Hori izango da pixka bat panel honetako helburua. Gai horiei buruz hitz egitea, eztabaidatzea eta ia denok amankomunean helburu batzuk edo finkatzea lortzen dugun. Egoera honetan, larrialdi klimatikoa dagoela onartzen dugun honetan, larrialdi klimatikoa badator bioaniztasunaren krisi batetik, energiaren krisi batetik dator, eta guzti honen erpin guztiak edo alor guztiak ikutu eta ikusi nahiko genituzke panel honetan. Bioaniztasunaz esan bezala hitz egingo dugu, energiaren krisiaz ere hitz egingo dugu, eta, nik uste dut, larrialdi klimatiko honetatik irteteko klabe batzuk edo ia identifikatzea lortzen dugun guztion artean. Panel honek 3 ponente izango ditu, Alicia Valero, Unai Pascual eta Joseba Azkarraga izango ditugu ponente moduan, eta errelatore moduan Dani Maeztu izango dugu. Lehenengo ponentea Alicia Valero izango da, eta berak azalduko digu materialen eskasiak trantsizio garaietan sortzen dituen arazoak. Berak aipatzen duen moduan, diskurtso gehienetan ahaztu egiten da aerosorgailuek, kotxe elektrikoek, ibilgailu elektrikoek, eta eguzki panelek behar dituzten materialen eskasiak eta horren ingurumeneko inpaktoari buruz hitz egitea ahaztu egiten da diskurtso gehienetan. Material hauek lur azalera handiagoa behar izaten dute, energia sorkuntza handia behar izaten dute, eta egoera horri ia ze soluzio bide emandakioken azalduko digu Alicia Valerok, eta hori da pixka bat ohiko diskurtsoetan ahaztu egiten dana, ezta? Alicia Valerok online egingo du bere aurkezpena, eta nik uste dut hor egongo dela 20 minutu izango ditu bere aurkezpen hori egiteko, eta gero etxetatik galderak egin daitezke, eta galdera horiek zuzendu daitezke ponente guztiei, errelatoreari edo dena delakoari. Mila esker, egunon, Alicia? Egunon. Kaixo, egunon, ondo entzuten zaiz. Sí, perfecto. Espero dut baiet. Lehen esan duten bezala, Alicia Valero dut izena, Circe Institutoan nabil, Zaragozako Unibertsitatean, eta nire eremua da energia eta materialak elkartzea. Denbora luze daramagu honetan lanean, eta urte batzuetan, ondori batzuetan iritsi gara, eta baita oso kezkagarriak direnak. Lehenik eta behin komendatuko dizuet, historia pixka batekin dut. Ni aldaketa klimatikoari buruzko eskola batean hasi nintzen 2003 urtean, garai hartan ikasleek etzekiten zertzen aldaketa klimatikoa. Gaur egun aldaketa klimatikoari buruzko eskola hori ematen jarraitzen dut, eta badakite oso ondo nire ikasleek zerren aldaketa klimatikoa, baina ez dute ulertzen zein den horren larritasuna, horren premia, ze ez badugu egiten, seguruenez, gainditu egingo ditugu. Gradu terdi hori gainditu egingo dugu, adituek esaten digutenean ezin dugula gradu terdi hori gainditu. Beraz, nik software bat erabiltzen dut, Road izena, MIT-koa dena, eta jokatzen dut Nazio Batuetako idazkari nagusia bezala, eta ikasleak herrialde pobre eta emergente eta aberatzen artean banatzen dira, eta nazioarteko itunetara iritsi behar dute errealitatean egiten den bezala. Eta ikasleak benetan harritazor gelditzen dira, ze bi edo 3 txanda, negoziazio txanda egin ondoren, konturatzen dira, ezin dutela akordio horietara iritsi, 2 gradu horiek ez gainditzeko, konturatzen dira ze zaila den hori egitea. Eta ze ondorietara iristen dira ikasleak, ekin egin dugula
jadanik gaur jada berandu dela. Beraz, alarma batzuk, seinale batzuk pizten dira Mikelek komentatu duen bezala. Petroleoaren pikoaren antzerakoa edo aldaketa klimatikoa. Eta horrek eramaten gaitu ekitera eredu energetiko berriekin. Beraz, transizio ekonomiko berde baterantz joan behar dugu. Hemen jarri dizuedan esaldi hau, publikatu egin zuen komunikatu ofizial batean Europako Batzordeak, eta nik uste dut mugarri bat ekarri duela. Mugarri bat ekarri duela, gaur egun Europako Batzordeak duen posizio horretatik, eta honela dio, baliabideen behar ikaragarriak presio handia ekarri dio planetari, eta negutegi efektuko gasen emisioen erdiaren erantzulea da. Eta baita ere biodibertsitatearen galderaren 80% baino gehiagokoa. Hau da, ari da baliabidez oroar eta ez bakarrik erregai fosilez. Beraz, transizio ekonomiko berde baterantz joan behar dugu. Eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du transizio ekonomiko bat energia deskarbonizatuetara. Eta horrek esan nahi du apustu egin behar dugula energia berriztagarriaren alde, ibilgailu elektrikoen alde. Baina hemen eskuinean ikusiko duzue zentral termiko bat, Andorrakoa, ni Aragoikoa naiz, eta gure institutua oso lotuta egon zaio zentral horri, eta ezkerranean dituzue aerogeneradore batzuk. Aragoin ere asko ditugu. Beraz, jakin ezazue, gigabatio bakoitzeko eolikoak 25 material gehiago behar dituela. Eta ekoitzitako gigabatio bat potentzia bakoitza da baten aina edo 200 aina. Beraz, hori ez da kezkagarriena. Kezkagarriena da, alde batetik, material gehiago behar dira kasu honetan, baina gainera era askotako materialak, askoz ere anitzagoak behar dira. Beraz, kantitatea ez da kezkagarriena. Behar dugu kuprea, baina disprosioa, burdina, neodimia, nikela, germanioa, estainua, telurua eta bar. Eta material kopuru hori guztia, ekonomia berdeak behar duen hori guztia, handitzen ari da modu esponentzialean. Beraz, hemen ikusten duzue, ze teknologia dauden, erabiltzen diren gaur egun, eta industrializazioaren hasieran oso gutxi behar ziren, baina aurrera egin ala, eta urteak igaro ala, elementu kantitatea esponentzialki hazten da, kalitatea eta kantitatea. Beraz, seguruenez oso denbora gutxian, taula periodikoaren arora iritsiko gara, ze guztiz mendeko izango gara, gero eta elementu gehiagoren mendeko izango gara. Ez naiz gehiegi luzatuko guztietan, baina lur arraroez hitz egingo dut. Lur arraroak funtsezkoak dira. Iman permanentean ikusten ditugu sartuta, aerogeneradoreen barruan, lehen aipatu ditudan horietan. Eta beren kontsumoa eta ekoizpena esponentzialki handitzen ari da. Eta nondik datoz lur arraro horiek? Gehienak, sortzaile handiena Txina da. Europar Batasuna 180an lur arraro horien mende dago. Beraz, orain, Txinan, esate baterako murriztu egingo balituzkete beren esportazioak, Europar Batasunak eta oroar herrialde mendeko guztiak mugatuta egongo dira beren garapen berdean. Eta hain zuzen ere horixe ikusi dugu, ez bakarrik lur arraroekin. Beste neodimioa eta disprosioa, baina baita ere elementu mineral guztiekin. Esponentzialki handitu egin dugu lurretik erauzten ditugun materialak eta elementuak, eta horrek zer ekartzen du? Horrek ekartzen du ezin bastean
lurralde mugatu batean mea amaitu egiten da, meatzaritza amaitu egiten da. Ebaluazioak egin ditugu, elementu asko kontutan hartuta. Eta ebaluatu egin dugu zein izango den estimatu egiten den ekoizpena, eta noiz iritsigoaren ekoizpenaren piko horretara. Petroliaren pikoarekin egiten den bezala, hori ere egin dezakegu mineralen pikoekin. Beraz, analisi hauek egin ondoren, eta informazioa eskuratuz, informazio historikoa eskuratuz, eta etorkizuneko proiekzio batekin ikusten dugu, horrek izan dezakela maila agortu egin daitekela lehenago. Eta horrek zer esan nahi du? Ekoizpen pikora iristeaz gainera ni termodinamikan lan egiten dudanez gero, azterlanak egin ditugu jakiteko erauzketa masibo horrek zer ikusi duen energiarekin, erabilera energikoekin. Zer egiten duzu mea batean, erauzi egiten dituzu mea aberatsenak eta gero pixkanaka mea aberats horiek agortu egiten dira eta mea pobreenetara joan behar dugu. Horrek esan nahi du, erautzitako mearen arabera sortu egin behar direla esate baterako urre gramo bat sortzeko. Beraz, duela urte erauzten zen urre gramo horrek ez du gaur egun behar duen energia berbera bezik eta askoz ere energia gehiago behar da horretarako. Baina zoritxarrez, meatzaritza erregai fosilietan oinarrituta dago. Seguruenez ikusiko zenuten ze kamioi handiek ematen duten arroka, antzua meatzaritzatik atari zabalera. Beraz, erregai fosilak eta baita ere joera bat dago, ze badakigu meatzaritzen energia berriztagarretara oraindik ez dira iritsi, eta emaitza argia dago. Handitu egingo dela ikaragarri meatzaritzarekin lotutako emisioak. Beraz, argi eta garbi hitz egin dezakegu eta esan dezakegu muga mineralak daudela hirugarren iraultza industrialean edo green technology horretan edo deitzen den horretan. Eta meatzaritza muga horiek fisikoak dira, baina baita ere sozioekonomikoak eta soziopolitikoak estrategikoak ere bai. Ze kontzentratuta daude meatzaritza horiek edo mea horiek herrialde bakar batzuetan. Guk azterlan batzuk egin ditugu ikusteko ea meatzaritzaz tira egiten jarrai dezakegun edo ea lortuko dugun edo aurkitu egingo ditugun botila lepoak hainbat elementu erauzteko orduan beharrezkoak direnak esate baterako errota eoliko bat ekoizteko edo panel fotovoltaiko bat egiteko edo ibilgailu elektriko bat produzitzeko. Eta horrela zehaztu dugu 2050 arteko eskaria izango dela gaur egungo erreserbak baino handiagoak elementu hoien inguruan zilarra, kobaltoa, kromoa, galioa, indioa, litioa, noski, manganesoa eta beste hainbat elementu kimiko. Metal hoiek guztiz funtsekoak dira guretzat, gure gizartearentzat eta baita ere energia garbien alde apustu egiteko. Beraz, alarmak hor daude, jotzen ari dira, aldaketa klimatikoaren alarmek jo dute, baina orain materialen alarmak jotzen ari dira, eta Europako batzordeak eta herrialde askok zerrenda bat egiten ari dira, material kritikoetan. Nik zerrenda horiek jarraitzen diet, Europako batzordetik sortu zirenetik, 2014an sortu zirenetik, eta garai horretan 14 elementu ziren. 3 urtean behin eguneratu egiten da zerrenda hau. Eta pasatu egiten gara 14tik hogeira pasagera eta orain 25 materialetan gaude. Beraz horrela jarraituz gero, mendekotasun ikaragarria izango du material hauetan eta gero eta elementu gehiago sartuko ditugu taula periodikotik. Beraz esan genezake etorkizunean hain zuzen ere iritsi egingo garela taula periodiko osora ze elementu bakoitza kritikoa izango baita une jakin batean. Eta begiratu zer esaten duen Europar Batasunak honen inguruan.
ibilgailu elektrikoen bateriak, eta baita ere 2030ko energiaren biltegiratzea egiteko, Europar Batasunak 18 aldiz litio gehiago beharko du, eta 5 aldiz gehiago kobalto. Eta 2030 60 aldiz gehiago litio, 15 aldiz gehiago kobalto, eta 10 aldiz gehiago elur arraroetan iman iraunkorretan. Nondik ateratzen da hori guztia? Berriz ere, alarma horiek planteatu egiten digute, politika, ekonomia zirkularreko politikak egin behar ditugula, arriskoa baitako, lehen gaien hornikuntza egiteko, gure lurraldean ez baditugu, lehen gai kritikoak. Zer egin behar dugu, orduan ez balin badugu, ekonomia zirkular batera jogo beharko dugu. Eta orain nik nire buruari galdetzen diot, ekonomia zirkularra, pixka bat ikertzen baldin badugu, ikusteko zer gertatzen den gaur egun, kontua da oso gutxi birziklatzen dela. Material horien ehuneko bat baino gutxiago, kritikoak diren horiek baino gutxiago birziklatu egiten da. Beraz, tira egin behar dugu mehatzaritzetik eta erauzketatik, beste leku batean dauden mea horietatik. Hori aldatu egin behar da, baina berehala gainera premiazko da aldaketa hori egitea. Eta hemen, hainbat arazo teknologiko aurkitzen ditugu, nik kimio-dibertsitatea deitzen dio teknologia berrietan. Badakigu produktu eta material gehiago ditugula, eta prestazio beak ebaten dizkigunak, hemen ikusten dugu telefono mugikor bat nola joan den aldatzen bere hastapenetatik gaur egun arte. Eta murrizketa tamainuan eta pisuan. Eta gainera eskaini telefono mugikor batek mirariak egiten ditu. Baina telefono mugikor hori ezin da birziklatu funtzionalki. Eta telefono mugikor horrek izan ditzake 30 elementu desberdin, horietako asko kritikoak batantaloa esate baterako, telurua, urrea, platinoa eta bar. Eta beraz ebaluazio bat egin dugu. Pupetal Instituteekin eta ikusi ditugu hainbat teknologia. Eta ondorio batera iritsi gara. Teknologia, gaur egungo teknologiak, eraginkorragoak direnak egia da. LEDak, ordenagailuak LEDetan oinarritutak, smartphoneak eta abar. Teknologia eraginkorrenak energetikoki azken batean ez dira horren iraunkorrak ez direnak materialen ikuspegitik. Duela garai bat, bonbilen kandestenteak genituen, eta bonbilen kandestenteak wolframio filamentu badu, kuprea eta aluminio pixka bat. Eta fluoreszenteak, lurrarraroak dituzte, merkurioak eta beste elementu batzuk dituzte, fluoreszenteak dira eraginkorragoak, inkandezenteak baino, eta 10 aldiz eraginkorragoak, eta horiek baino 10 aldiz eraginkorragoak dira, ledak indio, galio, arsenio eta lurrarraroak dituztenak. Eta elementu horiek guztiek ledetan daudenak, eta lurrarraroetan daudenak, barkatu, fluoreszenteetan daudenak, ezin ditugu birziklatu. Eta elementu kritikoak dira, baina bonbila inkandezentan lehen ere bezikatzen ez zirenak, egia da, baina gutxienez elementu kritiko gutxiago zituzten. Beraz, LED teknologiak edo fluoreszenteak eraginkorragoak dira energetikoki, baina gero ez dira jasangarriagoak, gutxienez erabiltzen dituzten materialen ikuspegitik. Azken batean, mugak daude ekonomia zirkularrean eta termodinamikan egiten dugunak oso ondo dakigu. Zikloak ezin dira itxi, galera eskura ezinak daudelako birziklatze bakoitzean, guk nahiago dugu ekonomiak iribilaz hitz egin. Ze ziklo bakoitzean beti galtzen da zerbait, eta azken zikloetan hemen ikusten duzuen eskuinen dagoen barratxo horretan ikusten dugu zenbat material galtzen diren ulertzen duzue. Beraz, zenbat eta bira gehiago eman material horiek galerak handietu egiten dira. Eta galera horiek gero eta gehiago handituko dira, beti ere barruan dituzten, teknologia dituzten elementuak nahastuta baldin badaude, eta ezin badira askatu eta ezin badira birziklatu. Eta nire azken gogoetetara iritsiko naiz orain, uste dut amaierara iristen ari naizela, soluzioi buruz hitz egiten dugu. Hemen kontua ez da arazoak bakarrik aipatzea. Hemen baita ere soluzioak aipatu behar ditugu.
eskariari dagokionez soluzio ditugu. Apostu egin behar dugu desmaterializazioaren alde, gutxiago gehiago da. Ezin dugu erausten jarraitu, orain arte egin dugun bezala. Jarraitu behar dugu material kritikoak ugariak diren horien gandik aldatzen. Eta, egia da, ugariak direnak horrela izango direla, baina erausten jarraitzen balin badugu, ez dira ugariak izango, baizik eta urriak izango dira. Baita ere, berrerabilera eta birziklatzeari buruzko kontzientzia, baina horretarako produktu sendoak egin behar dira, modularrak eta errez askatzen direnak. Ikasi behar dugu naturatik, ez baititu hondakinak sortzen eta bizi eta lehengoratu egiten da eguzkiaren ekintzari esker. Eta garrantzitsuena, kontsumorako eredu berriak behar ditugu. Ze teknologiak utziko baligu 100% bakarrik ez birziklatzea, baizik eta 189 birziklatzen, esan dute 100 ezinezkoa dela. Beraz, eskariak handitu ala, birziklatzea eta sabietara iritsi ala ere, mehatzaritzaz tira egiten jarraitu beharko dugu, beraz, kontsumo modelo berri horiek guztiz beharrezkoak dira. Eta beraz, hitz egin dezakegu zerbitizazioaren ekonomiaz. Guri zerbitzuak interesatzen zaizkigu, zerbitzuaren ekonomia eta ez erabili eta botatzeko ekonomia bat. Beraz, eskaintzari dagokionez, funtsezkoa da apustu egitea bigarren mailako materialen lehengoratzeko azpiegitura metalurgikoa beharrezkoa da. Hau da, ari gara burdinaz, kupreaz, aluminioaz, platinoaz, baina zer gertatzen da esate baterako gadolinioarekin, neodinioarekin, zer gertatzen da indioarekin, germanioarekin, elementu hori guztiak ez dira berreskuratzen ari, eta Espainian eta Europan, uste dut planta metalurgiko bakarra dagoela Belgikan material horiek berreskuratzeko gai. Beraz, behar ditugu gure mugan berreskuratu egin behar ditugu material, bigarren mailako material gure mugan ditugunak. Beraz, horrela saiestu egingo gintuzke hondakinen esportazioa. Gehien bat egiten da Txinan eta murriztu egingo genuke lehengai kritikoen importazioa. Baina, eskariak handitzen jarraitzen badu, ezingo dugu mehatzaritza alde batera utzi. Alizia barkatu, baina 2 minutu galtzen zaizu. Europar Batasuna mehatzaritza bultzatzen ari da lurraldean bertan, beste mendekotasunik ez edukitzeko, beste 3. herrialdeen mendekotasuna izateko, ez egonkorrak diren herrialdetan, Kongo esate baterako, eta Kongoak koltano ematen digu, kobalto ematen digu, hain garrantzitsua dena ibilgailuen elektrifikaziorako. Eta horrek garamatza NIMBY efektura. Not in my backyard, hau da, ez nire etxean, ez nire lorategian, ez nire etxeak aldamenean. Ze horrek eraginak ditu ingurumenean, eta horrek eragiten du ustelkeria zenbaitetan, baina horrek bultzatuko gaitu hau kontraesanei aurre egitea. Kontraesan argi bat dago, nire azken teknologia nahi dut, azken telefono mugikorra nahi dut, baina ez du mehatzaritza ondoan izan nahi. Beraz kontuz, kontraesan horiekin eta argi mehatzaritza 3. eskuet herrialdetan utzirik ingurumen estandar apaldituzten herrialdetan. Eta beste puntu garrantzitsu bat, baloratu egin behar da mehatzaritza kapitala begiratu. Ni komentatu du, Zaragozakoa naz, hau da Pilarren basilika, ezagutuko duzu, baina esaten dut adibidez, saldu egingo dut. Eta saldu egiten du merkea gainera. Kalkulu bat egin dut, eta basilika saldu egingo dut, adreiluaren prezioan. Eta nire kalkularekin salduko dut 2 milioi eurotan. Irutzen zaizu ondo dagoela, prezio egokia dela, hori da gaur egun egiten ari direna planetako baliabidekin. Eta oroar, barne produktu gordinak eta beste adierazle ekonomiko batzuek ez dute kontutan hartzen zen urrengo belaunaldiak hor daudela. Zenbat eta urriagoa izan material bat orduan eta zorra handiagoa dugu naturarekiko. Eta beraz batez ere
erauzketaren mende dauden herrialdetan, bere lehengaien erauzketaren mende daudenetan, badibez Latinoamerikan, haiekin anean ari gara gaur egun, herrialde horietan saltzen ari dira katedral natural horiek adreiluaren prezioan. Hau da, mehatzaritza kapitala ondare naturala da gaurkoena, baina jaioko direnak eta baloratu behar dugu modu bidezkoan benetako konservazioaren zentzu bat bultzatzeko. Azken batean, saiestu egin behar da, erregai fosilen mendekotasuna, eta orduan baita ere, segundotxe bat, bukatuko dugu, mesedez, denbora bukatu da, hau da azkenekoa. Materialik gabe ez dago energiari, baina energiari gabe ez dago materialik ere bai. Eta soluzioak izango dira dimentsioan hitzekoak eta oso komplexuak zen jokoan sartuko dira mehatzaritzaren arazo komplexuak. Ez dago denborarik eta iraganeko akatsei aurre egiteko. Eta joan behar dugu inspiral ekonomia baten alde, eskerrik asko zuen arretagatik. Jopuntuan dagoen, asko gustatu zait zure interbentzioa. Eta, etxetik jarraitzen ari zareten nahi, lehen Mikelek aipatu den moduan, galderak egin ditzakezu gai Aliziari eta gai ondoren datozen ponente guztiei. Zuen ordenagailuetan pantaila osoan baldin badaukazue, ez duzue aukera aukiko, baina minimizatu eta eskubian ikusiko duzue galderak egiteko gunea. Galdera horiek zuzenean lehen sartuko zaizkit, eta nik ponentei egingo dizkiet zuek dituzuen galdera horiek. Eta horrela jarraituz, bigarren ponentea Unai Pascual dugu, eta Unaiek azalduko dugu bioaniztasuna eta klima krisian eredu antisozioekonomikoaren punta besterik ez dela. Egunon Unai, horre ikusten zaitut pantailan. Unaiek klima krisialdia eta bioanistasunaren krisialdia izebergaren punta direla azalduko dugu, eta horrek guregan gizatean duen eragina ere argi eta garbi azalduko dugu. Unai, zure txanda eta orain 20 minutu. Dituzu guzti hori azaltzeko. Ez da entzuten. Segundutxo bat egin nahi. Bai, kaixo egunon. Bai, oso ondo, hartze gaude. Egunon. Egunon, mila esker, gonbidapena egiteagatik, hemen egoteagatik, eta batez ere Euskal Herria Bilduri eta Europako Parlamentuan lankide diren beste lagunak ez hau posible egiteagatik. Oso pozik nago halako konferentzia batetan parte hartzea posible egin dezuelako, ez? Eta, Aliziaren aurkezpenari jarraika, oso aurkezpen interesgarria eskaini digu, batez ere baliabide fisikoen mugak hor daudela argi eta garbia adierazteko. Badaukagula eredu arrabakari bat, merkatuen itxoak eta laizterren bilatu, baliatu eta berriro logika horretan eraldaketa txikiak sortzen dituena, baina inoiz sistemikoki gauzak arakatzen duen eredu bat. Nik uste dut, aspalditik, hamarkadak dira, zientziatik, eta ezartzeko beste esparrutatik eskatu dena mundua, gizartea, natura, modu sistemikoan ikusi behar eskaera hori beti horretan da, eta gero eta gero baldean, eta pixka aterki hori ekarri nahiko nuke gara, arlo fisikoa kontutan hartuz, honetan natura zitzei nahiko nuke, bioanistasunaz, baina baita ere, bioanistasunarekin batera, badira beste esparru intangible batzuk, oso importanteak direnak gizartean. Eta horiek gabe ezingo genituzkelako ulertu ze bide egon daitezken trantsizio sozioekologiko bati lotzeko ze aukera dauden, ez? Orduan, nik uste dut, badirela gutxienez oinarrizko hiru galdera, ez? Natura eta klimaren sinergiak
zeintzuk dira, edo ze paradoxa aurki ditzazkegun trantsizio sozioekologiko baten bide hortan, nola lotu larrialdiari aurre egiteko lehentasunezko erronkei, ze hainbat eta hainbat erronka dauzkagu zeintzu dira lehen etxi behar direnak. Nik uste Aliziak oso argi bat adierazi du, baino badira beste batzuk. Eta aukera hoiei edo erronke hoiei lotzeko benetan ze aukera dauden eta ze muga eta ze erresistentzia aurkitu ditzakegu gizartean, ez? Nik uste hausnarketarako galdera interesgarriak direla eta saiatuko naiz hoiei lotzen modu batera edo bestera. Icerbejaren tontorraz hitz egiten ari gara. Nik uste oso metafora polita dela. Klimaren larrialdia oso handia eta bortitza eta sistemikoa baldin bada ere, Icerbejaren gorputz osoa arakatu behar dugulako. Nik uste dut hor badugula erronka nagusi bat. Eta hasieran Mikelek eta Maialenek adierazi dituzte edo aipatu dituzte hainbat kontzeptu hemen apuntatu ditut, ez? Alde batetik bizitza, zaintza, duintasuna, erresistentzia, irtenbide kolektiboak, arrakalak, muga ekologikoak. Bai. Nik uste dut horiek ematen dutela, orokortasunaren islada bat, denak elkarrekin lotuta daude. Nik uste dut aniztasuna, bizitzaren aniztasuna dela hausnarketaren erdigunean jarri beharko genuken zerbait. Hori ulertzen ez baldin badugu, ez diogu larrialdi sozioekologikoari irtenbiderik aurkituko. Eta horregatik bioaniztasuna oso kontzeptu zientifikoa baldin bada ere, eta normalean kaleko jendeak danok naturarekin erlazionatzen baldin badugu ere, bioaniztasunak badauka esanahi oso importante bat. Eta bada aniztasunaren ideia. Bizitza anitza da, eta aniztasun horrek babesten gaitu. Bioaniztasuna metaforikoki bada gure bizitzaren asegurua, edo zibilizazioaren asegurua. Eta COVID-arekin ikusten ari gara. COVID-a ez da kointzidentzia, eremo tropikal edo subtropikaletik datozen zoonosietatik edo eratorritako zoonosietatik ona etorri zaigu, ez da? Aste gutxitan. Han aurkitzen diren habitatak, ekosistemak osasuntsu egon izan balira, hau da, nekazaritza intensiboa, animalien komertzioa eta abar luze horrek, edo abar luze hori hor egon izan ez balitz. Seguraski, COVID-aren virusa oraindik jatorrian aurkituko litzateke han habitat horietan eta ez gure gorputzetan. Eta horrek esan nahi du, orain pairatzen ari garen osasun larrialdi hau, gizarte mailan larritasun handia eragin duena bai ekonomikoki eta beste hainbat modutara, ez ginela egoera horretan egongo, ez da. Orduan, hau da beste evidentzia izugarri handia ulertzeko bioaniztasuna han eta hemen beharrezkoa dugula gure sistema sozialak eta ekonomikoak babestu ahal izateko, erresilientzia lortu ahal izateko. Baina bioaniztasunaz haratago, aniztasunak badauzka beste erpin batzuk. Natura ulertzeko edo naturaren esanahiak anitzak dira. Guk gure kulturan, Euskal Herriko kulturan edo Europako hainbat kulturetan, modu batera ulertzen dugu natura eta gizakiaren arteko lotura. Eta hemen ere anitza da, baserritar edo batekin hitz egiten baldin badugu eta bere naturarekiko erlazioaz hitz egiten baldin badugu edo hiritar edo kaletar baten erlazioaz hitz egiten baldin badugu, oso azkar konturatuko gara erlazio hori eta esanahien mundu hori anitza dela.
baita ere ezagutzak, naturari buruzko ezagutzak oso anitzak dira. Ez da bakarrik zientzian akademia esparru ezberdinetan egon daitezken ezagutzak importanteak direnak. Horiek guztiak oso importanteak dira. Eta Maialenek esan bezala, zientzia, baliabide estrategikoa da edozein herrirentzat trantsizio sozioekologikoari ekiteko gutxienez. Baina baite badaude beste ezagutza mota batzuk. Galdetu bestela baserritarrei, Euskal Herriko baserritarrei, edo Yukatanen bizi diren mailei, hoiek babestu eta elikatu baitute orain arte, ero ona ekarri gaituen bizitzaren aniztasun hori, ez da. Orduan, hori errespetatu behar da, eta nahiko urruti gaude errespetu hori gorpuztetik, ez? Eta gero baloreak. Badaude hainbat balore ezberdin. Aliziak balore ekonomikoetaz edo balio ekonomikoetaz ere hitz egin du, oso importanteak dira, noski, sistema ekonomiko guztietan, guztietan, baino badaude beste hainbat balore mota, eta horiek ere errespetatu eta ulertu behar dira, eta horretaz pixkat hitz egin nahiko nuke hurrengo minututan. Badago beste erpin izugarri importante bat, eta hori da ingurumen justiziarena, gaur egun ingurumen injustiziaz hitz egin beharko genuke, badirelako hainbat arazo. Alde batetik, ondasunen banaketa oso desorekatua dugu munduan, iparraz eta hegoaz hitz egiten dugu, baino hemen ere badauzkagu hainbat arazo banaketa horietaz, eta ez dut bakarrik ekonomikoki hitz egiten, distribuzioaz edo banaketaz hitz egiten, errenta mailaz, ez dut hortaz bakarrik hitz egiten, baizik eta edozein ingurumen politika martxan jartzen dugunean beti irabazleak eta galtzaileak aurkituko ditugu, beti, hori horrela da. Eta hori nola berrorekatu daiteken, horren inguruko eztabaidak nahiko urriak dira gizartean. Eta adibidez, fiskalitate berdeaz, hitz egiten dugunean ez da bakarrik eraginkortasuna lortu ahal izateko, baizik eta trantsizioa justua izan dadin, fiskalitate eredu berritzaileak behar ditugulako, ez. Eta gero beste bat da eskubideen aitortza. Ez dago ingurumen justiziarik eskubideen aitortza ez baldin badugu egiten. Eta hortaz ere pixkat hitz egin nahiko nuke hurrengo minututan. Eta lehen esan bezala, badaude baloreen desoreka izugarriak gure gizarteak eta eredu ekonomiko dominatzaileak eragiten duelako gure egunerokotasunean batez ere denok dauzkagun balore anitz horietatik batzuk gailentzea. Eta horiek balore utilitaristak izaten dira, ez? Edo oso instrumentalak direnak. Baina badira beste balore batzuk, eta esan bezala horiek ere kontutan hartu beharko genituzke eta horretaz hitz egin nahiko nuke pixka. Komentatu dut, eta Maialenek uste dut erdigunean jarri duela bizitzaren zaintza. Edo bizitzari errespetua eta errespetu hori lortzeko zaindu behar da. Lehen esan bezala, bioaniztasuna izugarri estrategikoa da. Bioaniztasuna ez gara zaintzen ari, justo kontrakoa. Baliabideetaz aparte, bioaniztasuna ez da bakarrik kapital natural bat, edo baliabide bat baino zerbait gehiago bada, eta hori berriro esango nuke gure bizitza seguruaren kontzeptua izan beharko luke. Orduan, gure kontsumo eta produkzio ereduak bioaniztasun horretan zen nolako eragina duen bai hemen eta bai han, milaka kilometroetara hori kontutan hartzen ez baldin badugu esan nahi du bioaniztasunari erreparatzen ez diogula, eta beraz, logikoki horrek ere esan nahi du bizitzaren zaintza ez dugula benetan erdigunean jartzen. Ez bakarrik gure bizitza, baita ere ekosistema, beste espezie batzuen bizitza. Eta, oreka horiek nola mantendu daitezken oso zaila da, badaude ikuspegi biozentrista batzuk, badaude ikuspegi oso antropozentristak, baina horiek ere nolabait orekatu beharko lirateke gure hazkuntza osteko agertoki horretan, ez? Gutxienez agertoki horretara joan ahal izateko. Badago beste puntu importante bat eta kolektibotasuna aipatu eginda lehenago ere bai. Nik uste dut hemen badagola tranpatxo bat eta normalean
politikatik eta ingurumen politikan izkutatuta agertzen den kontzeptu bat. Normalean, adibidez, birziklatze tasetaz hitz egiten dugunean, eta Aliziak komentatu du, ze zaila den birziklapenarekin bakarrik trantsizio bat egin ahal izatea. Baina normalean, erreparatzen baldin badiogu diskurtso hegemonikoari, ingurumen politikaz hitz egiten dugunean behintzat, aipatzen da denok badaukagula erantzukizun zuzen bat, trantsizio horri heldu ahal izateke, eta hori egia da, hori ezin da eztabaidatu, ez da, denok daukagu erantzukizun bat, baino erantzukizun hori ezberdindua da. Eta kontzeptu hau edo printzipio hau, erantzukizun partekatu baino ezberdinduaren printzipioa, nazio batuen, hainbat esparrutan oso ondo txertatuta dagoen zerbait da. Eta zergatik, hegoaldeko herrialdeek hau behin eta berriro mahaigaineratzen dutelako. Justizia klimatikoa hitz egiten denean, badakite herrialde guztiek edo guztiok badaukagula erantzukizun bat, baino ezberdindua dela. Historikoki, herrialde ezberdinek sortu dituzte emisio tasa ezberdinak. Eta horrek esan nahi du, irtenbideak lortzeko edo inbertsioak egiteko eta bar, erantzukizuna ezberdina dela, bai iparrean eta bai hegoan. Baina baita ere, ez mundu mailan, baina gure gizarte, edozein gizartetan ere bai. Gure esparruan ere badira erantzukizun ezberdinak. Eta birziklapenaz hitz egiten denean, hori galdu egiten da. Ematen duelako denok erantzukizun berdina daukagula. Honek zer esan nahi du, birziklapenaren politiketaz aparte, hainbat politika ezberdin jorratu behar direla ingurumen justiziari lotu ahal izateko, ez? Horri lotu ahal izateko. Eta horrek ere zer esan nahi du, sakoneko jarrera, praktika eta arau instituzionalak eraldatu behar direla. Diskurtso hegemonikoetatik haratago joateko arauak aldatu behar dira eta baita ere instituzioetan ematen diren jarrerak eta kontzeptuak edo imaginarioak, ez? Horiek interes jakin batzuei lotuta daudelako beti. Eta hemen jartze dizuet mapatxo bat. Hau Bartzelonako Unibertsitate Autonomoak garatutako proiektu batetik datorren mapa bada. Ingurumen justiziaren Wikipedia bezalakoa ulertu daiteke, ez? Eta mapa honetan, jadanik mundu mailan 3.000 ingurumen konflikto baino gehiago arakatu dituzte eta mapeatu dituzte. Eta noski 3.000 baino askoz ere gehiago badira. Eta halako mapa elikatzen doa egunez egun. Horrek zen esan nahi du, mundua konfliktoz eta talkaz beteta dagoela eta konflikto hauek mota askotakoak direla, baina ingurumen konflikto pilo bat ere badirela eta hori ezin degula izkutatu. Orduan, bioaniztasunari berriro lotuta zenbait ohartxo. Ez dakagu denborarik, sakonki honetaz hitz egiteko, baina bai, zientziak aspaldian hitz egin izan du bioaniztasunaren garrantziaz, baina azkeneko pare bat urteetan, hainbat ikerketa egin dira, globalak, eta hauek esate dutena da hurrengo hamarkadetan, ez nago hitz egiten hurrengo mendeetan, baizik eta hurrengo hamarkada gutxietan, espezien sortzetik bat desagertzear dagoela. Eta hori da, munduko habitat eta ekosistema asko, ez bakarrik desagertzen, baizik eta beraien kalitatea asko urritzen ari delako eta horrek esan nahi duelako espeziak hor ezin direla gehiago garatu edo bizi, ez. Eta horrek... Barkatu segundutxo bat, azken minutxoak. Minutuzu. Bale, oso da. Eta hori nondik dator? Hori dator balore utilitaristak gailendu direlako gure ekonomi sisteman edo gure gizarte sisteman eta horrek metabolismo sozial azeleratu bat sortu duelako. Orduan egin behar dugunan ikuste dut hala beharrezkoa da
trantsizio sozioekologikoari heltzeko, bioaniztasuna eta biokulturaren koevoluzioa babestu. Bai, ez dago bioaniztasunarik biokulturarik gabe, eta kultura hitz egiten dugunean bizitza ulertzeko moduak dira, hizkuntzak ulertzeko moduak dira, edo erabiltzeko moduak dira, hau da, hizkuntza ekosistemak eta bioaniztasunaren koevoluzioarekin baitan datorren zerbait da, ez? Eta hori ere zaindu beharrekoa den zerbait da. Eta azkeneko oharra, ez? Ekonomia berdea hitz egiten dugunean, normalean ekomodernismoaren paradigma hitz egiten dugu. Hau da, etorkizun beti oso positibo bat, teknologia edo bidezko sasi irtenbideak goraipatzen duen paradigma bat da, goitik berako prozesu gidaritza behar duen ideia bat da, eta nik uste ekomodernismoaren paradigmatik aldendu bar garela eta hazkuntza osteko planteamendu bat jarri behar dugula mahai gainean, bai? Eta hori azkenean desazkuntza materiala eta energetikoaren eskutik etorriko dan irtenbide bat izango da. Nola egin hori da benetako eztabaida. Hori behar dugula argi eta garbi dago, nola egin hori da gizartean txertatu behar den eztabaida mardula. Eta hau da beraz nire azkeneko mezua, ez da? Desarrollismoak behar dituen sasi irtenbide teknologikoen gainetik, eta hau da, kotxe elektrikoak eta bar, harreman baloreetan oinarritutako metabolismo sozialaren desalerazio irankor eta justuaren bidei ekiteko aukerak elikatu behar direla. Eta harreman baloreak, balore utilitaristen gainetik doazen baloreak dira. Adibidez, zaintza. Zaintza da balore oso garrantzitsu bat, harreman balore bat da, eta balore ekonomikoetatik haratago doan balore printzipioa da, o printzipio bat balore ulertuta. Eta hori trantsizioaren bidean zentralitatea ez badin badauka, balore utilitaristei lotuta dauden irtenbide teknologikoek oso eragin murritza izango dute eta paradosaz betetako mundu batetan biziko gara Aliziak orain dela minutu gutxi oso ondo azaldu duen bezala. Eta horrekin, mila esker, aukera emateagatik panel honetan parte hartzea. Mila esker, zuri nahi, benetan klabeak mahai gainean jarri dizkiguzu. Nola bihurtu behar dugun eta zer egin behar dugun egoera honetatik irteteko. Eta zure azkeneko diapositiban desarrollismoa aipatu duzu, eta nik uste dut hurrengo ponentea Joseba Azkarraga, hemen dugu gaur. Joseba Azkarraga gai hori buruz hitz egingo dugu. Larrialdi klimatikoa, bizigaren larrialdi klimatiko honen oinarria energetikoa ere badelako. Zibilizazio kapitalista, industriala, honen oinarria izan da aro fosilista bat. Eta honek onaino ekarri gaitu, ezta? Zorionez, aro honen amaieran gaude, aro fosilistaren amaieraren hasieran. Ez, uste dut zehazten duzulazuk. Amaieraren hasieran gaude. Eta egia da, ezin dugula ulertu mundu modernoa, moderno industriala, erregai fosilen parte hartze masiborik gabe. Eta garai berdinean, heldu gara, petroleoa, gasa, ikatza eta uranioaren gailurra uztartzera. Joseba, egunon, zurea behitza orain, eta 20 minutu dituzu, pixka bat guzti hau laburbiltzeko eta azaltzeko guri. Erto. Bale, eskerrik asko, neure partetik ere gonbidapenagatik. Energiaren gaia, aurrekoak bezala, bai materialei loturikoa zein bioaniztasunaren gaiaz gauza bera esan daiteke, oso gai konplexuak dira guztiak ikuspegi teknikotik, energiaren baita ere. Nik neuke egingo nukeena da, ez horren beste ez dakit, gaiaren gaineko irakurketa tekniko bat, baizik eta, pixkat, gaiaren ardatz nagusiak edo zeintzuk diren, eta nahiko ikuspegi sintetiko eta didaktiko batetik, ez da. Batez ere, azpimarratzeko bere garrantzia eta etorkizunean izango dituen inpaktu importanteak, ez?
ez dakit ikusteko moduan daukagun zera, aurkezpena. Bai. Bueno, hortxe. Zuertatu zait, azkeneko bolada honetan irakurtzea oso liburu importantea, eta behar bada aipamen eginez hasiko naiz liburu horri, ezta. Bruno Laturren Non lurreratu, donde aterrizar, ez? Erreskatatuko nuke liburu horretako idea simple bat, berak esaten du gaur egun guztio garala nolabait migratzaileak, ezta? Ezagutzen genuen lurra gure oin azpian desintegratzen ari dela, ezagutzen dugun mundu hori ondoratzen ikusten ari garela eta zentzu hortan bidaiatzen ari garela oso ezaguna zaigun territorio batera, ezta. Horrek, hausture historiko momentu guztiek bezala badakarralako, bueno, desbabez sentsazio bat eta angustia sentsazio bat baita ere atmosfera emozionalari dagokionez, ez. Bigarren ideia bat ere luzatzen du liburuak eta da, bueno, muga biofisikoetara heldudan zibilizazioa dela gurea, eta horrek ja badituela ondorioak eta are ondorio larriagoak izango dituela etorkizunean baita ere, ezta. Badago idea importante bat, eta da, aktore berri bat sartu zaigula estenan, nolabait esatearren, ez? Beti egon dago, baina orain arte ez du sintoma gehiagirik eman, ez? Aktore berri hori da ekologia, edo da lurra, edo da amalurra, edo beste batek gaia esango luke, ezta? Bizitza publikoan modu plenoan parte hartzeko bokazioz etorri da, eta hasia da, beste modu batera esan da, erantzuten pixkat gure ekstralimitazioari, gizakiok provokatu dugun ekstralimitazio horri, ezta. Orain arte lurra bazen, ekologia nahi baduzue bazen, estenarioaren dekoratua izatea lez, ez? Hortxe zegoen zerbait, emandatzat genuen zerbait, baina orain puntako aktore bihurtu zaigu pixkat munduaren konfigurazioan eta baita ere gure gizarteen konfigurazioan, ez da. Bueno, energiaz ikuspegi historiko luze bat jorratu beharko genukela iruditzen zail lehen bizi, ez da, apuntetxoa besterik ez. Duela 200 urterarte gutxi gora bera, 1800 urterarte, gizarte guztiak ziren energia berriztagarrietan oinarrituak eta gertuko ekonomietan oinarrituak baita ere, ez da. 200 urte pasa dira eta mundu mailan eredu fosilista eginda nagusi, ez da, eta horrek izan ditu implikazio oso handiak, ez da. Eredu fosilistak ekarri gaitu, Ainhoak esaten zuen moduan, mundu moderno, industrial, urbano, honetara, eta besteak beste, populazioan hazkunde ikaragarri batera, ez da. Anomalia historikoa da, oda, duela 200 urtetik ona gertatzen hasi dena munduan, honek ez dauka borrekaririk, 200.000 historia luze hortan homo sapiens bezala egin dugun hortan, ez da. Eta antzeko figura marraztu daiteke, bestelako indikadoreak eskuetan hartuz gero, ez da. Ez bakarrik populazioari buruz, ekoizpena hartuko bagenu begipuntuan, beste horren beste, ez da. Edo nekazaritza, edo ur kontsumoa, edo garraioa, edo komertzioa, ez da. Esan nahi dut honekin, anglosajoiek erabiltzen dute pixkat hokei makilaren figura, ez da, honako figuratxo bat egiten duelako, mundu moderno industrial urbanoarekin gertatu dana benetan anomalia bat, ez da sekula ikusi alakorik izan historia guztian, eta aldi historiko honek bakarrik ditu 200 urte, ez da. Gaur gaurkoz, guk konsumitzen dugun energia guztiaren, energia primario guztiaren kalkulatzen da gutxi gora bere 80 edo fosiletik datorrela, iturri fosiletatik datozela, beste 5 bat izango litzake uraniotik datorrena, eta, kalkulatzen da 16 bat inguru, etorriko litzakela bakarrik berriztagarrietatik, ez da. Esaten nuen bezala, ez da ezer ulertzen azkenengo 150 urteotan gertatu denaz, referentzia zuzenik egiten ez pasaie, erregai fosilei. Dala ikatza, dala petrolioa gero, eta ondoren gaz naturalari, ez da. Dena hasi delako, ez da, horri eskea. Gaur gaurkoz, atera kontuak, petrolioa erabiltzen da zuzen ala zeharka, ondasun industrial guztien 85 luze bat ekoizteko, ez da, garraioaren 80 fosila da, eta gaur egun dendetan salgai daukagun praktikamente guztia horra heldu da erregai fosila esker,
eta nahikoa izango litzake ospitale batera sartzea ikusteko, han ikusten ditugun praktikamente gauza guztiak petrolioaren derivatuak direla, edo zein tubo, edo zein oge, edo inkluso botikak eurak, horrek ematen digu pixkat neurria ze puntuta daño zentrala da. Claro, petrolioaren gailurrarekin, zenit edo peak oil kontzeptuarekin egiten dugu topo, Horrek esan nahi duena da, denpora unitate baten erausteko dugun gaitasuna ezin dugula dagoeneko haunditu. Petrolioa ekstraitzeko edo erausteko daukagun gaitasuna ezin dugula haunditu, Horrek ez du esan nahi petrolio barik geratuko garenik, baizik eta petrolio ugari eta merke barik, Lehen lurrean egiten genuen olako zulotxo bat, eta egundoko petrolio jario ateratzen zen hortik, Hau da, oso inbertsio txikiak eginez, eskuratzen genuen petrolio asko, merke, eta gainera oso ona, Lehen bizi atera dugu errazena dena ataratzen, errentagarriena eta onena, eta orain geratzen diren poltsak badira leku zailenetan daudenak, eta beraz kalitate txarrenekoak, eta beraz garestienak, Orduan, azkenengo urteotan ekstrakzio erritmoari eutsi zaio nolabait, egon direlako hor eskonbentzionalak, frackingaren bultzakadari esker, esan dezagun, edo Kanadako area bituminosak egon direlako, edo Venezuelako ultrapisutsuak esate baterako, Hemen badago kontzeptu bat oso solte eta ondo manejatu beharko genukeena, bai gaur egun, zein etorkizunari begira, eta da, energiaren itzulkin tasa edo tasa de retorno energetiko ditzen zaiona, Oda, zenbat inbertitzen dudan nik, zenbat eskuratzeko, Eta, gaur egungo realidadea da, gero eta gehiago inbertitu behar dugula, gero eta leku zailagoetan daukagulako, ondorioz gero eta garestiagoa da eskuratzen dugun hori, eta gero eta kalidade eskasekoagoa beraz, Orduan, energia neto esan dezagun gero eta gutxiago daukagu, Ikusten ari gara, 2013-tik hona gutxi gora bera, desinbertsio prozesu importanteak gertatzen ari direla, Hau da, petrolera hundiak gero eta gutxiago inbertitzen ari direla, estrakzioan, errentagarria ez delako, eta beste errentagarritasun batzuk bilatu nahi dituztelako beste eremu batzuetan. Aste honetako notizia da esate baterako, Total petrolera frantsesak erabaki duela erretiratzea Kanadako bituminosetatik, Orduan, ez da importantea data, baina esaten da, piko hil edo petrolioaren gailurra gertatu zala 2018ko abenduan, Kontua da, ondoren etorriko litzakela gazarena, kalkulatzen da 2030 urterako etorri daitekela, edo inkluso lehenago, beste analizi batzuk 2025 edo seinalatzen dute, ikatzarena ere etorriko litzake, 2030erako baita ere kalkulatzen da, dagoeneko tontor hori harrapatu eta zeharkatu espaldin badugu, uranioarena ere urrengo hamarkadan, edo urrengo pare bat hamarkadatan gehienez ere espero daiteke. Orduan, guzti honen garrantzia pixkat ikusteko, importantea da ikustea, petrolioak daukan korrelazio ia milimetrikoa hazkunde ekonomikoarekin, Korrelazio, esaten duen bezala, oso kasi milimetrikoa da, hau da, ez dago barne produktu gordinaren hazkunderik, kontsumo energetikoaren hazkunde barik, eta alderantziz, bata bestarekin eskutik oso lotuta duaz, Horrek ematen digu ja pista, ze puntutaraino energiaren auzi honek inflexio historiko batera eramaten gaituen, energia bera ez talako ondasun bat gehiago, baizik eta gainontzeko guztia posible egiten duen ondasun hori da, Orduan, apuntatzen digu honek, seguru asko ezingo diogula eutxi gure gaur egungo metabolismo sozioekonomikoari, eta are gutxiago metabolismo honek etengabe hazteko duen joera horri, Inkluso lehertze finantzieroa, 2008koa, nekez esplika daiteke, referentzia zuzen bat egin barik energiari, eta 2008-2008 hartan Bren Kupelak eskuratu zuen maksimo historikoari, zorpetzean oinarritutako sistema ekonomiko batek ezinbestean behar du hazkunde ekonomikoa, baina hazkunde ekonomikoa ez da posible energia ugari eta merke barik. Orduan, zein da laburbilduz gakoa? Gakoa da, horizonte temporal oso labur batean, termino historikotan berehala, etorri badatorrela petrolioaren, gazaren, ikatzaren eta uranioaren gailurrak. Hau da, gizadiak erabiltzen dituen lau iturri ez berriztagarrien
gailurrak eta toskigula gainera, ez da. Europa bera oso kinkalarrian dago, oso dependientea delako fosilekiko orokorrean, eta ez daukalako baliabide energetiko estrategikorik, ez? Eta gainera dependentzia hori hasiz doa, grafikoan ikusten den moduan, ez da? 2000-tik, 2017-18 bitarteko tramu horretan, 12 puntu portzentualeko hazkundea gertatu da bakarrik, ez da. Orduan, ikuspegi geopolitikotik, bueno, Europa nahiko lurralde edo une delikatuan edo egoera delikatuan dagoen lurraldea da. Ez da kasualidade Europan horren beste hitz egitea momentu honetan desmaterializazioaz, Green New Deal bezalako kontzeptu bati buruz, klimaz, edo kliman lidergo nazioartekoan lidergo bat eramateko bokazioaz, edo gogoaz, edo erregai sintetikoez, berriztagarriez. Ez dut uste denik horren bestea arrebatu ekologista bat, gehiago da premia historiko bat, Europak etorkizuna jokoan duelako eta errekursorik ez daukalako, ez da. Euskal Herriari begiratzen badiogu ikuspegi energetikotik gurea ez da dependentzia, gurea hiperdependentzia energetikoa da, naiz eta lurraldez lurralde zifrak aldatzen diren, ez da. Orduan, gurea da orokorrean, naiz da lurraldez lurralde ekonomiak ere asko aldatzen diren, orokorrean gurea ekonomia industriala da, beraz oso intensiboa gara material eta energia konsumoetan, densidade demografiko oso altuko lurraldea gara, 80% gorako populazio urbano tasak ditugu. Lehen sektorea gainera anekdotiko bihurtu dugu azkenengo urteotan, automozioaren monolaborantza dugu baita ere ezaugarri, eta gainera zifrak hauek dira, ezta? Energiaren dependentzia tasak ikeragarriak dira, ezta? Gustatuko litzaideko baita ere, zerbait hitz egin du, nagusiki Alicia honi buruz baita ere, baina berriztagarriak importanteak izango dira etorkizunean, baina behar dugu baita ere pixkat desmitifikatu berriztagarrien inguruko gauza asko, ezta? Alde batetik, gainontzeko alternatiba energetiko guztiak, dala berriztagarriak, hidrokarburo ez konbentzionalak, nuklearra, agorro erregaiak, mix horrek guztiak ez du gaitasunik izango antza, petrolioaren eta iturri fosilen orokorrean indarra ordezkatzeko. Zergatik, lurrazpian izan dugune izan delako altxor bat, ez da? Altxor bat, begiratzen baldin badiogu, iturri fosilen dentsitate energetikoari, garraiatzeko errestasunari, almazanatzeko, biltegiratzeko errestasunari baita ere, beti egon izan dira hor eskura, ez da? Berriztagarriakin, haizea eta eguzkia behar dira, petrolioa edo gasa erretzeko ez du alakorik behar, oso bersatilak izan dira, hainbat gauzatarko erabilidera, eta gainera errentagarritasun tasa itzelak eman dizkigute, ez da? Hau da, itzulkin, energiaren itzulkin tasa hori, tasa erretorno energetiko hori oso ondia izan da, ez da. Orduan, zentzu hortan, mix horrek nekez ordezkatuko du iturri fosilek eman diguten azpiegitura energetiko hain indartsu hori, ez da. Beste akats bat berriztagarrien inguruan, ez? Eta da, nahaztu egiten da, berriztagarriak nahaztu egiten dira energiarekin, edo hobeto esan da, energia nahaztu egiten da argindarrarekin edo elektrizitatearekin. Berriztagarriak argindarra sortzen digute, ez da? Eta hori da energia guztiaren ehuneko kalkulatzen da 16-20 bat. Inkluso alegin koordinatu itzel bat egingo bagenu, eguzkiaren azpeko herrialde guztiak ados jarriz, berriztagarrian aldeko autu estrategiko bat egingo balitz, kalkulatzen da heldu ahal izango ginekela energia primario guztiaren gaur kontsumitzen dugun guzti horren ehuneko 30 edo berriztagarriekin estaltzera, ez da, gehienez, ez? Badago hor energiaren ehuneko 70, inkluso 75 luze bat elektrifikatu ezin dena, ez da? Esate baterako garraioa, eta garraio pisutsua, makinari handiak, hegazkinak, transatlantikoak, hau da, globalizazioaren oinarrian dagoen hori guzti hori, ez da? Hazkunde berriaren ikono bera bihurtu den autoelektrikoaz, horren beste zen daiteke, ez da?
baditugu autoelektrikoak, izango ditugu itxura guztien arabera gehiago, baina beste gauza bada pentsatzea gaur egungo parke automobilistiko guztia ordezka daitekeela autoelektrikoz. Hori materialki ez da posible, ez da litiorik ere horretarako aliziak oso ondo esaten zuen bezala, eta ez hartzearen elektrolinera sari ikeragarri bat beharko genukela, eta auto bakotxa kargatzeko ordu erdi beharko litzake, imaginatu jente hilara horiek. Bueno, funtsean baita ere, energiak berriztagarriekin gertatzen dena da, funtsean direla energia berriztagarriak kaptatzeko sistema ez berriztagarriak, ez? Hau ere, Aliziak aipatu du zertxo baita honi buruz, ez? Imaginatu, haize errota erraldoi horiek, ez? Bai horiek, bai fabrikatzeko, bai garraietzeko, bai instalatzeko, bai horien mantenurako, zein horien konponketarako behar beharrezkoa da errai fosilen esku hartze nahiko intenso bat, ez da? Energiaren itzulkin tasari erreparatuta, beste horren beste askoz baxuagoak dituzte tasa horiek, ez da? Errai fosilekin alderatuta, ez da? Esate baterako fotovoltaikoan, bat inpertituz gero, trukean emango zaiguna da, gutxi gora era 2 edo analizi batzuk esango dute, 5 ere lor alizango genituzkela, ez da? Baina urruti daude, petroleoak ematen dituen 16 horietatik bat inbertituta, inkluso petroleorik oberena esten kasuetan ere, ez. Materialen arazo ere hortxe dago, Alizia Barilok asko azpimarratu du, hau da, berriztagarrien aldeko auto masibo batek eramango gintuzke, tabla periodikoa berako ondo esaten zuen bezala, praktikamente ustutzera, ez da, gure katxarraria guztietarako behar ditugun kobalto, litio, kobre, zilar eta abarroiek, plaka, eguzki plaketarako, haize errotetarako, edo gure baterietarako, ez da. Joseba, barkatu, 3 minututxo dituzu. Orduan, berriztagarriekin gertatzen zaiguna pixkat hortik doa, ez da? Etorkizuna berriztagarria izango da, energia berriztagarriz osaturikoa, bai. Baina nekez eutxial izango diogu gaur egungo metabolismo sozioekonomikoari lehen esaten nuen bezala, eta are gutxiago honek etengabe hazteko duen preminari, ez da. Teknologiak importanteak izango dira, baina arazoa ez da teknologikoa, orduan zentzu hortan, etorkizunean zer datorren, irudikatu daitezke gauza asko, ez da? Irudikatu daitezke oso agertoki latzak edo ez hainbeste, ez? Nik uste dut garrantzitsua dela ulertzea, gauzak ez daudela bat ere errez, gutako askok uste dugu kolapso trajektorian bete-betean gaudela sartuta, baina horrek ez du esan nahi fatalismoa bezarkatu beharko genukenik derrigorrez ez da gutxiago ere, ez? Airean jartzen ari dira baldintza material eta kulturalak, baina pieza horiek nola kristalizatuko diren ikusgai dago, eta orduan behar bada aspaldiko irekien ere badago zein etorkizun dugun aurrean, ez da? Ez daukagu zertan Mad Max ez dakit etorkizun apokaliptikorik derrigorrez irudikatu behar, ez? Hori bai, nahita ez goaz, energia eta material askoz gutxiago etorkizun batera, eta horrek joko zelai importante bat marrazten digu, ez? Baina ordena sozial, justuago, demokratikoago, berdinzaleago batzuk irudikatu ahal izango genituzke. Bueno, kasi hemen utziko dut, denbora gortu zaidalako, eskerrik asko. Bikain, Joseba. Nik uste dut erronka potente baten aurrean gaudela, ez? Uste dut labur bilduz oso gai interesgarria eta erronka baten aurrean gaude, baino gauzak ondo egiteko garaia ere badaukagu. Eta aukera hori guzti hori gauzatzeko. Eta orain hemen gurekin platoan ere Dani maeztu dugu, eta berak egingo du errelatore lana edo laburpen lana, orain arte entzundako guztiarekin, laburpentxo bat, 5 minutuko laburpentxo bat, ez dakit, ez da oso erreza izango, 5 minutuan guztia laburbiltzea, baino, gaizera eta 5 minutu dituzu, egunon. Eskerrik asko, Ainhoa, egunon guztioi, eta bai, esan duzun bezala ez da lan makala ontxe laburpen bat egitea, saiatuko naz, bereziki baliagarria izan daitekelakoan, orain gero sortu aldiren galderei edo eztabaidarako, ez? Lehenko eta uste dut oso interesgarria Alicia Barilok mahai gainean jarri dauen
gogoeta, ez? Besteak beste, klima larrialdietaz ari garenean, eta klima larrialdi batean gaude zalantza barik, baina askotan hori lotzen da, eta horrela da, CO2 isurien inguruan, eta bereziki erregai fosilak, edo erregai fosilien kontsumoak sortarazi dituen isuriekin. Baina bera mai gainean beste gai oso garrantzitsu bat jarri dugu, eta da materialen arazoa edo materialen gabezia. Transizio batera joan behar baldin bagara, eta hori bera ez dau zalantzan jartzen, eta ez dut inor zalantzan jartzen duenik, transizio batera joan behar garela, gai hori kontutan hartu behar dela, ez? Eta uste dut, 3 hizlariek mahai gainean jarri duten gai bat atera dauela, eta da ordezkapenaren mitoa. Kontuz, ordezkatzea gaur egun dekogun garapen eredu kontsumista hori eta erregai fosilietan oinarritzen den eredu hori berriztagarriak izan aldiren, printzipioz dira karbono gabeko energiak, hori posible dan eta kontuz mito horrekin, ordezkatu ahal izango dela gaur egun dekogun garapen eredua karbono gabeko energi iturriekin. Era berian ere oso interesgarria Unai Pascualek mahai gainean jarri dituen gaiak, alde batetik gizakia eta gizakiak daraman garapen eredu desarrollista honek bereziki bioaniztasunarekin, anistasunaren hitz hori azpimarratu dugu Unaik, zenolako garrantzia dekon anistasun hori mantentzea, anistasun hori ingurumenean, bion dauen anistasun hori mantentzea, bizitza mantentzea delako, ez soilik ingurumenean dauzen hainbat elementuen bizitza, baizik eta gure bizitza bera ere arriskuan dagoela bioanistasuna edo anistasun hori mantentze ez badugu. Eta gako bat eman dago oso interesgarria iruditzen zen gako bat, eta da erantzunkizun ezberdinduarena, kontuz, noski orain transizio hori lortu alizateko eta aldaketa hori eman alizateko beharrezkoa izango da denok gure ekarpena egitea aldaketa horretan, eta erantzunkizuna partekatua izan beharko da, norbanakotik hasita, baina kontuz, hemen ez gure inguru honetan erantzunkizuna ez da soilik norbanakuna izango, baizik eta erabaki politiko batzuk hor daude, eta ezberdindu behar dira benetan nun dauden erantzunkizun horiek, eta eraberien ere ez da berdina Europan edo mundu garatuan edo hirugarren mundua deitzen dugun horretan egon ahal diren erantzunkizunak eta nun eman behar diren aldaketak oso argi edukitzeko. Eta azkenik Josebak aurkeztu digu zelan zegoeretan gauden, eredu kapitalista, desarrollista honek energiarekin eukiduen harreman hori, eukidugun festa desarrollista hori bukatzear dagoela, festa hori ordaindu duten energi iturriak, bereziki erregai fosilak, edo uranio, baina bereziki erregai fosilak, bukatzen ari da, bukatzen baino gehiza, kontsumaren pikoetara edo helmugetara heldu gara, eta beraz kontutan hartu behar dugu horrek ze ondoriok dakartzan festa desarrollista hori bukatzen ari delako, baina mahai gainean jarri dut lehen aipatu duan gako bat, eta kontuz ordezkapenaren mito horrekin, gaur berdin jarraitu aldugula edo gauza gutxi batzuk aldatu alditugula, berdin jarraitzeko gure kontsumoerarekin, garraio arloan, gure sistema industrial oso kontsumista eta energia arloan, eta abarrekin hori ere kontutan hartu behar dugula, eta ahaztu barik eztabaida guzti honerik globalak direla, baina konkretuki Euskal Herrian zenolako ez ja dependentzia, berak esan dauzuen bezala hiperdependentzia dekogun erregai fosiletaz, eta orduan eraldaketa hori edo transizio hori egiterako orduan erabat kontutan hartu beharreko gauza bat dela, eta kontu zibili behar dugula pentsatzen baldin badugu ordezkapen hori guztiz posiblea dela. Hori izango litzateke 5 minututan egiten saiatu naizen laburpena, eta ontxe uste dut galderak badauzela, eta ikusentzulen momentua dela.
Ondo, mila esker, egindako laburpenagatik. Eta, bueno, orain bidali dituzuen galderak, orain arte izan ditugun ponentei luzatuko dizkiet. Luisek Alicia Valerori zuzendu dio galdera, eta galdetzen du zelan kalkulatu da aerosorgailu eta zentral termikoekin material beharraren konparaketa. Material behar proiekzioetan teknologien hobetze eta innovazio prozesuak kontuan hartu dira, esaterako, Iman Iraunkorren lur arraro bako nahiko garatuta daude. Edota panel fotovoltaikoek silizio gero eta gutxiago erabiltzen dute eta perovskita zeldak material arruntagoekin osatzen dira. Hor dituzu galdera batzuk, Alicia, orain zurea da txanda. Sí, vale. Esa pregunta es fácil, porque sé cómo hemos calculado las cosas. Bai, erreza da, badakidalako gauzak nola kalkulatu ditugun. Gaur egungo energiak aztertu ditu, aerosorgailuak, ibilgailu elektrikoak, eguzki panelak aztertuta, etorkizuneko joera kontuan izan da, eta batez besteko ponderatuak egin ditugu, dauzkaten materialen edukia kontuan izan da. Ez dugu kontuan hartu, adibidez, zer material behar izan diren material horiek ekoizteko, beraz, eszenario optimista da. Uste dute erantzuko nizula? Mila esker, Alicia, eta orain beste galdera bat, orain kasu honetan Unai Paskolentzat izango dugu galdera, Gurutzne Basterretxeak egin du galdera. Unai, aipatu duzu gainetik, bioaniztasunaren eta COVID-19 arteko lotura, eta azkenaldian asko entzuten ari naiz, baina ez dakit azaltzen zein den lotura. Aniztasunarik ezean, zoonosia dela eta animalien birusak gizakion gana pasatzen direla? Sinplegia gelditzen zait, barneratu dudan apur hau ez dakit. Ezin dut eraiki neuk bakarrik zer esan nahi duen aipatutako binomio horrek, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, egia esan oso erantzun intuitiboa luzatuko dut, bai. Bioaniztasuna hitz egiten dugunean, ekosistemen osasunaz ere hitz egiten dugu. Ekosistemek badokate barneko funtzionamendu konplexu bat. Bioaniztasuna edo espezieen galera sortarazten dugunean, funtzionamendu ekologiko horiek apurtu egiten dira, kateak apurtu egiten dira. Eta orduan, ekosistemen erresilientzia ere kinkalarrian jartzen da. Honek ere badauka beste azalpen agian sinpleago bat. Batez ere lurralde tropikal eta subtropikaletan basogabetze prozesuak sortzen direnean, eta leku horietan dago bioaniztasunik handiena planeta honetan, egiten duguna da alde batetik orain esandakoa, prozesu ekologikoak suntsitzen ditugu, baino bestetik gauza askoz ere intuitiboago bat sortzen da. Gizakiaren eta ugaztunen arteko harremana estutu egiten da. Zuzenean elkarrekin hasten gara koexistentzia bat egiten, baino ez koexistentzia osasuntsu bat. Ugaztun horiek beraien ekosistemetan egon eta bizi beharrean, gurekin, gizakiarekin bat egiten hasten dira. Eta kontaktu fisikoen bidez, beraiek dauzkaten birusak, beraiek badauzkate, guk dauzkagun bezala, beraiek beraien birusak dauzkate, izan dituzte eta jarraituko dituzte izaten, guk birus horiei egokituta ez gaudenak, gure gorputzak ez daude birus horiei egokituta. Baino, kontaktu fisiko horrengatik, gero eta estuago den kontaktu horrengatik, ugaztunetatik gizakietara salto egiten dute birusek, eta birus horietako batzuk gure gorputzera egokitzen dira, beste hainbatek ez, baino batzuk aldira egokitu, eta kasu honetan, COVID-aren kasuan, oso ondo egokitu zen gizakiaren gorputzera, eta globalizazio prozesuengatik, tokian tokiko gauza konkretu bat izan beharrean, mundu guztira zabaldu den gaia da. Orduan, bioaniztasuna beharrezkoa da ekosistemen funtzionamendua babesteko,
espezie ugaztun horiek ere bizia irauteko ekosistema horietan, eta bionistazioaren suntxiketa ematen baldin bada, adibidez, nekazaritza gero eta hedatuago batengatik, gero eta intensibo batengatik, horrek zuzenean eragiten du ugaztunen eta gizakiaren arteko lotura edo askoz ere zuzenagoa, eta hori ere sortzen da ugaztunen konbertzioarengatik, ez? Eta hori ere, hori hipotesi handi mardul bat da, Txinan gertatutakoa, Wuhanen pentsatzen da hor merkatu batetan edo azoka batetan, hor infektatuta zegoen ugaztun baten erabilera, gizakiaren erabilerak horrek eragin zuela, ez? COVID-aren pandemia. Orduan hor bioniztasunaren zaintza erdigunean kokatzen da. Mila esker Unai, eta orain Anderixo Gorriak egindako galdera, eta kasu honetan ponente guztientzako izango da. Gaztelaniaz dago, beraz, hala luzatuko dut. ¿Qué ocurriría si la causa de que la actividad industrial, el turismo... Litzateke jarduera industriala, turismoa, garraioa, berogailua, jantziak, ordenagailuak gutxiago produzituko balira, eta ez virus baten ondorioz baizik eta baliabide naturalik egongo ez litzatekeelako, zer gertatuko litzateke kolapsoa, eta gero Euskal Herrian ez dugu bereantasunik elikagaia. Oso marrazten duen edo jaurti duen zalantza hori oso zentzuzkoa da. Zentzuzkoa da, efektibamente, muga biofizikoak zeharkatu izanaren ondorioetako batzuk hortik joan daitezke, ezta? Haustura historiko bat murgilduta daude, kontrakzio mugimendu handiak espero beharko genituzke, konplexutasunaren galera da horizonte bezala aurrean daukaguna, ezta? Hau da, gure orden sozial, ekonomiko eta kulturalaren eraldaketa sakona dator, eta bai, nik uste dut pixkat jabetzen joan beharko ginakela bizitza eredu lokalago, efizienteago eta sinpleagoetarako bidaia dagokigula egitea nabarmen, ez? Eta gainera hori itxura guztien arabera eta datuak eskuetan eta eskura daukagun zientziarik onena eskuetan nahiko prozesu saihestezina da, ez da. Gero besterik da izan daitekela energiari dagokionez, beheraldi hori prozesu historiko luze edo geldoa eta espazio koordenadetan baita ere irakurri beharko genukena, hau da, lurralde guztietan ez da segurazko bardin gertatuko, baina euskal perspektiba batetik asuntua bada kezkatzekoa, lurrazpian oraindik erreai fosilak eta bestelako materialak dituztenak, hobetu utzi izango diotelako euren ordenari eta luzaroagoan behintzat, ez da. Eta nik uste dut, lurralde bakoitzean artikulatu beharko ditugula erantzunak, eta itxura guztien arabera, eroriko zaigun gauzetako bat bada hipermugikortasuna, ez da. Globalizazioaren oinarrian dagoen ezaugarri hori, ez da, desplazamentu masibo horizontala, globalizazioa nolabait definitu beharko balitz, behar bada definizio bat hori izango litzak, ez da. Merkantzian da personen desplazamentu masibo, horizontal masibo hori ahalbidetu duen sistema edo eta zentzu hortan, hori oso kuestionatuta dago, eta galdetzaileak ondo esaten zuen bezala, baliabide eskazia ezaugarri izango duen aro historiko baterun bidaiatzeak kezka berazia sortzen du, batez ere gure sistema agroalimentarioa oso petrodependientia delako, ez da? Gure nekazaritza agroindustrial hori oso petrodependientia da, eta praktikamente guztirako erregai fosilen esku hartzen masiboa behar dugu, ez da? Pestizidetarako, zein ongarrietarako, zein, por supuesto, banaketarako, eta beste. Orduan, nik uste dut, etorkizunak marrazten diguna badu ala hortik, ez? Pixkat autosufizientziara joko duten egiturak, joko duten territorioak, joko duten erakundeak beharko ditugula, ez da? Hau elikaduraren perspektibatik oso ondo ikusten da, energiaren perspektibatik baita ere oso ondo ikusten da, eta bietan esango nuke, arrazoi ematen diot galdetu duenari, Euskal Herriaren egoera bietan, dependentzia tasa benetan altukoa da.
Mila esker, Unai, Alicia, ez dakitzuek galdera honi erantzun nahi diozuen. Bai, Unai, Alicia. Bai, nik erantzun dezaket. Egia esan, nik nire buruari galdera hau egunero egiten diot. Eta erantzuna edo arrazoia ikustea amildegia gero eta gertuago dagoela, ezingo dugula gure egungo bizimodua mantendu, hori ikusteak ikusita gainera zer nolako garapen izan dugun 20. mendean, ez da garapen egokia izan, hori bistan dago, baina horretaz gainera ere ikusi behar dugu biztanle kopuruak gora egiten ari dela. 2011an Danika izeneko neska bat jaio zen Filipinetan 7.000 milioi biztanle ginen. 10 urte geroago 8.000 milioi pertsona egongo gara planetan. Eta ikusten ari gara nola gero eta denbora gutxiago dugun. Eta nik nire buruari galdetzen diot, ea COVID-ak, Unaika aipatu du biodibertsitatearen galera, ea ez ote den erantzun bat, ez txinatarren konspirazio batena, baizik eta planetaren konspirazio batena. Nik askotan nire buruari galdetzen diot, benetan. Izan ere, horrela jarraitzea, gero eta biztanle gehiagorekin, hain erritmo azkarran, gainera gizabanako bakoitzak dituen nahi horiek gero eta gehiago nahi baitugu, horrek talka egiten du planetaren mugekin. Beraz, hori ikusita Going Back to the Future edo Regreso al Futuro filmak esaten duen bezala, uste dut begiratu beharko diogula iraganari etorkizunera joateko eta birpentsatu egin beharko ditugula eredu ekonomikoak, eredu sozialak eta baita ere sakonki aztertu beharko dugu biztanleriaren gaia eta gogorra dirudi horri buruz hitz egiteak, baina gaiari heldu behar diogu, arazoari heldu behar diogu, ezinezkoa da, hemendik 2050era hazkunde honekin jarraitzea, 10.000 milioi pertsona izango gara ordurako, eta Josebak aipatu duenez, elikadurarekin lotuta, hau oso garrantzitsua izango da materialena edo petrolioarena, baina gai garrantzitsuago izango da. Nola elikatuko ditugu, 10.000 milioi pertsona errendimendua gero eta txikiagoa baldin bada landatzeko erabiltzen diren azaleretan. Ni ama naiz, bi seme-alaba ditut eta gai honek gero eta gehiago kezkatzen nau. Mila esker, Alicia, nik uste dut konklusio horretara askotan iritsi garela, ez? Lurra esaten ari zaigula nahikoa dela, stop, horrela ezin da jarraitu, ez? Unai, ez dakitzu galdera honi erantzun nahi diozun? Bueno, agian puntu txiki bat gehitu nahiko nuke, ez? Josebak lehen esan du hori Mad Max agertokia azaila dela ikuskatzea, ez? Nik uste dut Mad Max agertokiak badirela jadanik munduko txoko askotan, gertatzena gurengandik oso urruti daudela eta ez ditugula sentitzen edo ikusten egunerokotasunean. Eta nik uste dut mundua gero eta polarizatuago batera joango garela eredu aldaketa sakon bat asmatzen ez dugun bitartean. Gotorlekuak gero eta gehiago izango direla, horma gero eta altuagoekin, hor daukagu migrazioaren krisi edo larrialdia, ez da koinzidentzia, orain garai honetan ere gertatzea. Nik uste horrelako dinamikak areagotuko direla eta munduak biziko dituela hainbat agertoki ezberdin aldi berean teknofantasiazko agertoki batzuk leku batzuetan, errealitatetik globaletik oso urrun dauden batzuk eta Mad Max agertokiak ere bai eta nik horrela ikuskatzen dut pixka bat hurrengo hamarkadetako agertoki globala eta bide horretan halako injustiziak eta halako konflikto erraldoiak gertatu ez daitezen ados naiz, eredu aldaketa sakona behar dugula, soziala,
ekonomikoa eta berriro jarriko dut, ez? Harreman baloreak erdigunean jarri behar ditugula balore utilitaristen gainean eta ingurumen justizia aldarrikatu behar dugula gure tokian tokiko eta ingurumen politiketan eta hainbat politika sektorialetan. Ados nahi, eredu aldaketa eta justizia ekologikoa edo ingurumenaren justizia izango dira, ez? Nik uste dut, honetatik aterako gaituzten bakarrak, bide bakarra, ez da? Eta galderari, Joseba animatu da berriro galderari erantzuten, eta zerbait zehaztu nahi du. Sensazioa izan dudalako igual, geradakigukla pixkat lakrimogeno, samar, tonua, eta baita ere, bueno, pues, daukaguna eta gauzakola daude eta beste, ezta? Baina uste dut azpimarratu beharko neukela baita ere ideia hori, ezta? Gauzak estatus zail, oza, estatus erraz, hobeto esan da, baina egia da aldi berean aspaldiko irekien ere badagoela etorkizuna, ez? Eta badaudela etorkizuneko horizonteak pixkat, ez? Lehen reskatu nahiko nuke lehen komentatzen duen ideia hori, ez? Dinot, ez gaude kimikoki prestauta distopiarako, zentzu hortan, lehen komentatzen nuena, ez da, dinot, airean jarraiko dira baldintza material eta kulturalak, hori horrela da, eta zentzu hortan abagune historiko oso importantean gaude ikustera goazelako pieza horiek apur bat pieza horien reorganizazioa nola gauzatuko den, ezta? Eta behar bada urteetan eta hamarkadatan ez dugu etorkizuna hain irekita izan, ez? Jakina kapitalismoa bihur daitekela askoz basatiagoa eta berreraiki dezakela bere burua askoz bertsio gogorragoan, basatiagoan eta distopikoagoan, ez? Hori horrela da, de hecho pandemiarekin ikusten ari gara, ezberdintasunek gora egin dutela, pobreziak gora egin duela, prekaridadeak gora egin duela, genero desparekotasunek ere gora egin dutela, arrakala horrek ere bai, hezkuntza desparekotasunak gora egin duela, incluso militarizazio prozesuak ikusi ditugu kontrol sozialaren ikuspegitik eta hauta beste. Incluso extraktibismoak pandemia garaio hontan aurrera egin du, ezta. Baina aldi berean, nik azpimarratuko nuke, jendarte nolabait postkapitalista baten antolakuntzarako, eta jendarte postkapitalista bat perfilatzen joateko aukerak ere, behar bada inoizko irekien daudela, eta, bueno, kontua dela nork eskuratu zenbat botere hortxe jokatzen dela, ez da. Eta incluso, eta esango nuke gainera, Euskal jendartean, zein orokorrean, Europan, jente askok ikusten duela dagoeneko, oso asumituta dukagu, horrela hori alde daukagu, ez da? Horrela ezin dugula jarraitu aurrerantzean, ez? Gero egia da baita ere, jenteak manejatzen duela alako fede teknologiko kasi itxu bat, teknologiari bide gehiago emanez, kasi politikari baino, ez? Baina esango nuke gainera, Euskal perspektiba batetik, ikustera goazela baita ere, autore asko azpimarratzen dute politikaren birtokiratze bat. Ez bakarrik ekonomiaren eta bizitzaren, baizik eta politikaren birtokiratze bat baita ere. Zer esan nahi du honek? Pues askoren perspektiban dago, estatu nazioak gaur egun ezagutzen ditugu moduan, aldatzera doazela eta ahultzera doazela, ez dara. Ahultze hori ze formatotan etorriko den ikusteke dago. Zergatik ahultzera doazen, pues, bueno, estatu nazioak ere badirelako produktu bat, pixkat abundantzia energetikoaren seme alaba ere badirelako, ez da? Da horregatik izan da posible zentralizazioa, eta, bueno, populazio sektore zabalak askatzea, funtsezkoak ez diren lanak egiteko, lan administratiboak, edo ejertzitorako, edo gure danerako, ez da? Orduan, momentu honetan, asko esaten ari da, autore asko esaten ari dira, estatu lokal sinpleagoetara goaz, reorganizazio politiko importante bateruntz beraz, eta ikuspegi horretatik, bueno, errepublika txikiagoetan pentsatzeko garaia ere badireitu zabal daitekela edo aukerak biderkatu daitezkela. Beste batzuk, deszentralizazio politikoa hitz egiten dute, hau da, zirkuito laburrez, ekoizpen, zerbitzu publikoen ekoizpen kontsumo dinamika hortan, ez da? Bueno, izan estatu berrien sorrera, izan deszentralizazio mugimenduak, edo beste batzuk esaten dute, inkluso zuzen desestatalizazio mugimenduak ikusiko, edo prozesuak ikusiko ditugula, ez da? Hau da,
komunidadeen autoeraketa prozesuak indartuko direla, eta, bueno, guzti honen adibide bezala askotan Mexiko jartzen da, ezta? Mexikon ikusten nahi dira movimentu oso importanteak, batetik estatu polizial bada, bestetik, bueno, komunidade autoeratuak daude, oso indartsu, autoantolatuz osasuna, autoantolatuz hezkuntza, autoantolatuz baita ere segurtasuna eta gauza asko, nekazaritza bera ere. Egia da, gero Mexikok baduela baita ere, mafien eta drogari lotutako kartelak kontrolatzen dituztela beste eremu batzuk, eta hori ere gerta daiteke, eta hori da eszenario distopiko bat, ez? Baina, bueno, zen nahi dut honekin, badaudela aukerak askoz justuagoak, demokratikoagoak eta ekologikoagoak izango diren gizarteetara joateko baita ere, ez? Bai, lehen komentatzen genuenaren aritik, ez? Azkenean, egoera honetatik, atera beharko genukela hori, aukera, erronka potentea, oso potentea, baina aukera ere bai. Puzlea ez dago eraikita edo, bueno, desegiten ari da, eta puzlearen piezak, orain gure esku egon daitezke, ez? Ez da erresa izango, baina, bueno, ia lortzen dugun poliki-poliki Euskal Errepublika eta ingurumenarekiko justua izatea, ez da? Beste galdera batekin, kasu honetan Aitziberrek egin du, eta galdera egiteaz gain, zorion mezu bat ere bidaltzen du, ezta? Aurrena, zorionak konferentzia interesgarria hau antolatzeagatik, eta orduan ere galdera, kasu honetan Josebarentzat, mundu mailako energia iturrien datuak eman dituzu, eta Euskal Herriko datuak zeintzuk diren ematerik? Eskerrik asko. Bueno, uste dut jarri dudala, ez da? Euskal Herriko datu batzuk jarri ditu dala hor, ez dakit buelta gaitezkeen, pantailazora merezi duen, edo, bueno, oroar, ez dakit, hortxe daukagu, eta justo gainera berori, nik pantaila hemendik ez dut ikusten, baina ikusi daitekena bada, besterik ez bada, bueno, egoera orokorrean oso ezberdina dela herrialdez herrialde, bereziki iparraldeko egoera oso, bueno, orokorrean, konjuntuaren, hau da, zazpi herrialdeen egoera ikuspegi energetikotik oso kezkagarria, ez? Eta beti egin izan zaiten niri bitxia kontu hau, ez? Energiaz, bueno, ja urte batzuk badaramatzagunok pentsatzen, beti kontraesan hori aukitu izan dugu, ez da? Bere burua, bere soberaniaz eta buru jabetza zein kezkatuta dagoen herri baten nola dan posible hau, ez da? Nola dan posible halako hiperdependentzia energetikoa hain asunto klabea izango denean etorkizunean, ez? Baina, bueno, horrek ere uzten diguna da hobetzeko margen oso zabala, hori dauka ona. Ondo. Beste galdera bat, kasu honetan galdera Jonek zuzendu digu eta Aliziarentzat zuzendua dago. Alizia, elikagaien afera aipatu duzu, zer uste duzu veganismoaren inguruan? Larrialdi klimatikoari erantzun posible bezala ulertzen duzu? Haragi industriak duen inpaktua kliman horri buruz zerbait azaltzerik? Bai, ezaguna da, guk kalkuloak egin ditugu, haragiaren kontsumoaren, industriaren inguruan, eta noski, inpaktua handiagoa da, barazkia jaten dituztenekin konparatuta. Ez ditut hemen datuak, baina aldea handia zen. Eta hori esan da, nik bai, pentsatzen dut, murriztu beharko genukeela kontsumo energetikoa, baina ez naiz ausartzen veganismoa bultzatzera denon artean. Haragi kontsumo askoz txikiagoa, moderatuagoa behar dugu. Eta baita ere kontuan hartu beharko dugu, ez bakarrik haragi kontsumoa murriztu beharko dugula, baina baita ere Josebak esan duenez saiatu beharko garela maila lokalean kontsumitzen. Elikagaien kate osoa, lehen gaia fabrikatzen direnetik, ontziak fabrikatzen diren arte, eta horiek supermerkatuetara iristen diren arte, energia eta material kontsumo izugarria dugu. Beraz, tokiko kontsumoetara bideratu beharko gara, eta haragiari dagokionez noski murriztu beharko dugu haragien kontsumoa.
Mila esker, Alicia, eta orain azken galderarekin joango gera. Aitorrek luzatu du eta denentzako da kasu honetan ere. Eta gazteleraz luzatu du, beraz nik ere hala egingo dut. ¿Está la apuesta por el hidrógeno? Hidrogenoaren aldeko apustuari dagokionez, zer deritzozue horri buruz Europako funtsek lotuta? Bueno, bai, azkenotan hidrogeno asko entzuten ari gara, ez? Eta gainera Euskal eremu honetan behar bada gehiago beste batzuetan baino, hor dago Petronor, ez? Hidrogenoaren aldeko apustu berri batekin, eta Bilboko portuan hidrogeno planta bat zabaldu nahi duela, eta beste, eta bueno, postulatzen ari da, ez da? Europako Next Generation Funds hoietatik dirutzak hartzeko kandidato oso serio bezala, ez da? Herri apostu terminotan gainera daterko igun salmenta batekin, ez? Bueno, Petronorrekin, eta Petronorrek berrerak garai edo postfosilistari begira egundoko arazoa du, eta Petronorrekin behar bada egundoko arazoa dugu baita ere, ez da, dinote, badu bere logika Eusko Jaurlaritza eta Eusko Alderdi Jeltzalea bera oso kezkatuta egotea kontu honekin. Azkenean, arka publikoei Petronorrek egindako ekarpena ikeragarria dalako, ez? 2019ko datuei erreparatu ezkero, uste dut jasotako guztiaren 6% bakarrik Petronorretik datorrela, ez da? Ez bakarrik Bizkaiko aldundira, biziketak gero banatzen delako baita ere, beste aldundietara, ez da, orduan. Bueno, esan planta hori, printzipioz, gustatzen zaizkigulako baita ere, gustatzen zaizkigulako, edo badagoelako alako joera bat, era honetako gauzei bombo handia emateko, eta salmenta operazio erraldoiak emateko, edo egiteko. Eta, bueno, berez, fase experimental batean dago, eta zerbaitetan hasiko litzake, nik ondo ulertu bat dut, bintzat, 2024an, edo lako zerbait. Eta, bueno, hidrogenoa berez, erregai aparta da, erregai bikaina da, eta, bueno, oxigenoarekin kombinatzen da, eta, bueno, kombinazio horretan energia mordua sortzeko gaitasuna eskuratzen da, ez da. Aldi berean badakigu oso molekula txikia dela, eta ontzi oso sendoak behar direla molekula horrek ihes egin ez dezan, orduan asko espanditzen den gaza da, horregatik eduki behar da eduki txikietan, eta presio oso altuekin, eta temperatura oso bajuetan, eta orduan guzti horretan energia gastu handia dago, ez da. Orduan, gainera, hidrogeno hori ekoitzi produzitu egin behar da baita ere, eta hor badaukagu gaur egun produzitzen ari gara gaz naturalarekin, horrek zer esan nahi du, bueno, en fin, hitz egiten ari gara gaz naturalaren pikoa, gailurra, etortzear dela, produzitu daiteke baita ere urarekin, eguzki energiaren bidez, elektroliziz, deitzen den prozesu tekniko baten bidez, baina hortarako baita ere energia inbertsio ikeragarriak egin behar dira. Orduan, badirudi teknologia kontrolatzen dugula, baina arazo teknikoak handiak dira. Orduan, ez dirudi inondik inora hor eskura izango den, energia iturri bat izango denik, askotan aditzera ematen zaigun bezala. Ados, Unai, Alicia, ez dakitzuek galdera honi erantzun nahi diozuen. Bai, Unai? Bai? Hortxe. Bai, orain bai. Bai, ados Josebak komentatutakoarekin, teknikoki, zerbait garatuko den teknologia bat dela badirudi, izugarrizko inbertsioak bideratuta daude horretara. Arrisku eta hitz egin du, badago beste arrisku bat kontutan hartu behar duguna. Eta bada, hidrogeno berdea hitz egiten baldin badu, hau da, berriztagarriak nahi baldin baditugu erabili, elektrolisi prozesu hori lortzeko eta bermatzeko, izugarri handia behar da, sektore horiek segurazki ez dira gurean egongo. Elektrizitate pilo bat sortu behar da obra hidraulikoekin, horiek segurazki Afrikan eta
hegoalde globalean kokatuko dira eta arriskua badago kolonizazio modu berri bat garatzeko, ez? Eta hor Josebak lehen aipatu du, oso pasadan, baina aipatu du, hau poteren erlazio dinamika bat izango da, eta bueno, arriskua da, orain dela mende eta piko 19. mendean sortutako kolonizazio beste prozesu bat sortzea, ez? Eta sorgin gurpil horretan erori egitea horregatik lehen aipatu dut, gotorlekuak, ez? Gotorlekuak uste dut gertatuko direla, baina ikuspegi zabal batetik ikusi behar dugu klima larrialdia eta krisi sozioekologikoa ez da tokian tokikoa bakarrik, globala da, eta ikuspegi globaletik heldu behar zaio, ez da? Eta azkeneko puntutxo bat, albaldin bat, ze veganismoaren eztabaida oso interesgarria da. Ikerketek diote, agian ez dela inbeste haragirik ez jatea, baizik eta haragi horren ekoizpena edo non eta nolakoa den. Hau da, badago abeltzaintza ekologiko edo agroekologiko bat, ere beharrezkoa dena ekosistemen osasunerako. Orduan ere gauza hauek dira kontutan hartu behar ditugunak. Ez da bakarrik karbonoa, edo ez da bakarrik teknologia bat, edo ez da bakarrik elikagai bat, baizik eta hori nola txertatzen den naturan, eta nola txertatzen den gizartan. Eta nik uste dut hori dela behar dugun ikuspegi zabal hori, ez? Hori gabe beti ibiliko gara sasi irten bideen bila, oso sektorialak eta mugatu egiak, ez? Orduan pixka bat gure prisma zabaldu behar dugu ekologia, gizartea, ekonomia, osasuna, gauza guztia elkarrekin daudela, badakigulako eta arpin guzti horiek aldi berean analizatu behar direlako, ez? Ez sektore murritzetatik abiatuta. Aliziak ezakit galdera honi erantzun nahi dion, erantzunik bate duen. Hortxe dago. Oso labur bizkor esango dizuet. Hueskan badugu hidrogenoaren fundazio bat, eta hor badago hidrogenera bat, eta nik ez dut parte hartzen hidrogenoaren fundazio horretan, baina datu batzuk badakit hidrogenoa sortzen dutu panel fotovoltaiko batzuei esker. Beraz, karga bat sortzeko, esate baterako kamioneta komertzialet baten karga sortzeko, egun oso bat behar da ekoizpen fotovoltaikoan. Horrek ez du esan nahi, teknologia hobetzen joango denik, baina oraindik ere oso urruti gaude teknologia garbi batetik eta hidrogenoan oinarrituta. Beraz, asko ikertu beharko da arlo guztietan, baina ematen du elektrifikazio zuzenak borroka irabazten ari dela. Eta hidrogenoa hitz egiten zen, badibidez ni hasi nitzenean unibertsitatean, baduela 15 urtetik gora hitz egiten zen hidrogenoa, ematen zuen boom bat zegoela hidrogenoaren inguruan. Boom hori pixkanaka ustuz joan zen, eta orain badakit ematen du Japoniatik eta sartuko dela, ez dakit nik ditudan datuen arabera oso urruti gaude hidrogenoaren teknologiara iristeko mugikortasunean behintzat. Aplikazio estazionarioetan behar bada erregai pilekin berbada posible izan diteke, berbada izanteke horrela teknologia bideragarri bat. Mila esker, Alicia, oso interesgarria ere, mahai gainean jarri duzun hori. Eta, lehenengo panelaren amaierara heldu gera honetan. Niretzako plazer bat izan da, pertsona hauekin partekatzea lehenengo panela. Erraldoi batzuk dira, eta eskertu nahiko genieke Joseba Azkarraga, Dani Maeztu, Unai Pascual eta Alicia Valerori eskertu nahi diegu eraldatzeko derrigorrezkoa delako ikastea eta ikustea, eta saio honetan nik uste dut asko ikasi dugula. Nik behintzat, niretzat,
espektatiba guztiak gainditu dira lehenengo panel honetan, eta espero dut etxetik ikusten ari zareten guztion espektatibak ere gainditu izana. Besterik gabe, orain atxedentxo bat hartuko dugu, eta bigarren panela izango da klimatik harago ezegonkortasun orokorra eta zibilizazio krisia, oso panel interesgarria ere bai, 12 eta 4 hasiko dugu berriro, orain atxedentxo bat entzundako guztia hausnartzeko. Eta mila esker, hor egon zareten guztioi, eta animo eta ondo izan, denon artean egingo duguta. Inok ez zidan esana, euskaldun izatia zeinek ezadan. Hobenuela hautatzia, munduko hiritarri izatia. Kantu leunak nahi nituzke jarri, eguzkia zertan zabiltza maite kontuetan, elkar bizitza jokuan eta zu berriz bertso txikietan.